Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun biltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakikula, jainko guzti zantzua, da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun doi. Zure grazia, jauna, ez deitzala inoiz ere utzi, baizik eta egin deitzala zure esertitza bizintzo, eta eman dezaigula beti zure laguntza. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren ikarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldiotan. Daniel profetaren liburutik, egun haietan Azariasek honela egin zion otoitz, suaren erdian zutik jaunari. Zure izen onagatik, ez gaitzazu betiko zapuztu jauna, eta ez hautsi gurekin duzu dituna. Ez duka guri zure errokirik, Abraham zure maitearengatik, Isaac zure morroiarengatik, Israel zure santuarengatik. Hitzeman baizenien zu, zeruko izarrak eta itsasoko hondarrak bezala, haien ondorea ugarituko zenuela. Orain ordea jauna, oso txiki bihurtu gera, beste herri guztien aldean. Hankapetuta gaude gaur gurbira osoan, gure pekatuen ordainetan. Aldi honetan ez dugu buruzagirik, ez profeta, ez gidari, ez erreoparirik, ez opari, ez eskaintza eta ez burrinik. Ez dugu lehen fruituak zuri eskaintzeko tokirik, ez zure errukia nun aurkiturik. Horregatik jauna, har gaitzazu honez, bihotz dabuz bai gauden eta gogoa palez. Har gaitzazu ahari eta zezenen erreopari bezala, milaka bildots izen bezala. Hala izan bedi gaur zure gure oparia zure aurrean, eta atsegi bekizu guk zuri jarraitzea. Ez baitira lotxatuko zugan uste dutenak. Orain, bihotz-bihotzez jarraitzen gaitzaizkizu, zure bedogera eta zure aurpegiaren bila gaizkizu. Ez gaitzazu lotxagarri utzi, har gaitzazu zure errukiaren handiz, salba gaitzazu zure indarrez jauna, eta zure izenari eman goralpena. Jauna, esana. Erantzun salmoa, oroi zaitez zure errukiaz jauna. Oroi zaitez zure errukiaz. Erakus nahi jauna zure bideak, adierazi zure bideskak. Eraman mazazu zure egibidetik eta argitu. Oroi zaitez zure errukiaz jauna. Zu baizera nire jainko salbatzaile, zu zaitut egun osoan nire itxaropide. Oroi zaitez zure errukiaz. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldiatan Pedro, Jesusengana hurbildurik honela esan zion. Jauna, nire anaiak utxegiten badik, zebat aldiz barkatu behar diot, 7 aldiz. Jesusek erantzun zion, 7 aldiz ez, baizik 7tan 7 aldiz. Horregatik, zeruetako erreinua morroiekin bere hartu emanak argitu nahi izan zituen erregearen antzekoa da. Hasteko 10.000 talentu zortzizkion bat ekarri zioten, eta nondik ordendurik ez baizeukan, nagusiak agindu zuen haren emazte, seme alaba eta zituen guztiak saltzeko, eta horrela zorrak ordaintzeko. Morroiak nagusiaren horietan auspezurik, arren eta arren esaten zion, emaidazu epea, eta dena ordainduko dizut. Erruki izan zuen nagusiak morroia, askatu zuen eta barkatu egin zion zorra. Morroi horrek, atera zenean, hor topatzen du, 100 denario zor zizkion bere morroi lagun bat.
lepotik kendu eta ito beharrez honela eraso zion. Ordain ezaidazu zor didazuna, eta lagunak haren honetan ustezturik harren eta harren esaten zion. Emaidazu epea eta dena ordainduko dizut, baina bestea ezetzean zegoen eta joan eta giltzapean sartu zuen zorra ordaindu arte. Haren morroi lagunek gertatu zena ikusita biziro atsekabeturik gelditu ziren eta nagusiaren gana joan eta salatu egin zioten dena. Orduan nagusiak deitu eta esan zion, morroi gaiztoa, zor guztia barkatu dizut, eskatu didazulago. Ez altzen bidezkoa zu ere zure morroi laguna zerrukitzea, ni zutaz errukitu nintzen bezala. Eta nagusiak asarretuta zigorlarien esku utzi zuen zor guztia ordaindu arte. Zuek ere berdin egingo dizue zeruetako nere aitak elkarri bihotzez barkatzen ez badiozue. Jaunak esana. Jesusen irakaspenetan ohartzen dira barkamenak izugarrizko garrantzia dutela, oso toki berezia gure erlijioan, maitasunarekin bat eginik. Maitasuna esan genezake dela kristautasunaren zurmania bezala, zentroa bezala. Maitasuna da printzipalena Jesusek hala erakutsi izan zigun. Bere agindurik nagusiena horixe baita, elkar maita dezazuela, nik maite izan zaituztenan bezala. Horixe da Jesusek nahi duena gure ezaugarri izan dadila. Begira nola elkar maite duten. Horixe da baita ere, berak esan dugu azkeneko juizioa hortaz izango dela. Maitasunaren inguruan errukizko ekintzak gogoan hartuz batez ere. Eta maitasunarekin bat eginik barkazioa dago, barkamena dago, ezinbestekoa bezala. Eta hainen da garrantzitsua Jesusentzako berak erakutsitako otoitzean ere 7 eskaritako bat, hoixe egula, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diren ezkero. Hau da, Jesusentzako ezinbestekoa da elkarri barkatzea, eta baita ere barkazioa eskatzen jakitea. Bi gauzak ezinbestekoak ditugu, esan genezake adiskidetzen prozesu batean hoixe da ezinbestekoa dena. Alde batetik, damua, barkazio eskea eta barkazioa eskaintzea. Eta ordu adiskidetzea gertatu daiteke. Edozein gatazkatan, edozein haserretan, edozein esan genezake burrukaldian hoixe da behar duguna. Eta askotan, badakigu humanoak dira, eta askotan oso zaila izan daiteke. Baina beti hoixe da eduki behar dugunen burua, hoixe da jakoikoari eskatu behar duguna. Gaizki jokatzen dugunean, onartu behar dugula barkazioa eskatuz. Eta guri ere kalte egiten dutenean, barkazioa eskatuta bihotzez barkatu behar dugula. Eta eskatzen ez badute ere, ez dugula gorrotorik, ez da mendeku goserik edukidea. Eta hau ez da inkompatiblea, norberak, bere eskubideak, edo justoa dena ez defendatzearekin esan genezake, Jesusek ez digu esaten, guk gure eskubideak eta defendatu behar ez ditugunik, baina bai sekulan gorrotorik ez dugula eukidean, beti barkatzeko borondatea, behintzat irrika hori eukidean dugula. Horregatik, esaten dugu gauz bat, bere garaiko jendeantzako oso harrigarria zena. Pedro urartu zuen Jesusentzako eta urartuta zegoen hori, garrantzi izugarria zeudela barkazioak. Eta galdetzen dio Jesusi, eta zenbat aldiz barkatu behar dugu. 7 aldiz, esan genezake, bere ustez, halako kopuru haundia bota zuela Pedro. Ustez, akaso 4 edo 5 aldiz barkatzea aski zela, baina halako muga bat zegoela, barkamenak bazuela, edo ukila zuela halako muga bat, tope bat bezala, maximo bat. Eta Jesusen erantzuna horregatik harrigarria izan duzalderentzako.
zazpi aldiz ez, baizik zazpitan zazpi aldiz. Honekin, aramioz, nolbait esan ez zuten beti barkatu beharra zegoena. Hauxe da, Jesusek erakusten diguna. Eta horregatik hartzen ditu ejemplu edan hori. Gu ohar gaitezen zenbat barkatu izan dugu Jaungoikoak eta batez ere beti dagoela prest guri barkatzeko. Edo zer gauza egiten dugula ere Jaungoikoa beti gure esteroan dago gu damu gaitezen barkazioa eskabezailego eta berak bihotzetik eta pozik barkazioa eskaintzeko. Eta Jaungoikoak gurekin egin duen hori nahi du guk ere gure lagun urkoekin egin dezagula. Jaungoikoak jokatzen duen modu hortan bertan saiarik ezeta gu ere jokatzen. Bihotz zabalak izaten, humilak izaten, barkazio eskatzeko beti prest gongo beranak eta eskaintzeko ere. Eta egin dezagun orain gure eskariak. Eskal dezagun gatazkak, gerrak, gorrotoak, haserregiak dauden leku eta jende guztien artean dauden alde. Jaungoikoaren laguntzaz, bakea, adiskidetzea, lor daitezen beti, eskabezaileko Jaunari. Eta gure hildakoen alde ere eskatuko dugu. Gaurko mezasako bereziki gogoan hartuko ditugu Juanito Lasarte eta Inaxi Itxezaretan. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldetik ezaten eskabezaileko Jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Betikoari zentzua jarraituz. Horregatik, santu eta guztiekin goresten ditugu, beti eta beti abesten dizugula.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko alduzkin horri Espiritu Santuarekin batean, eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Eta zeruetan izena, salko izan zure izena, etormeni zure erreinoa, egin beti zure naita zeruan bezala errean ere, emaitu gaur lontako ogia, barkatu gure zopak, gure ere gure zorri barkatzen ezkero, eta ez tentan eraman, baina biera gaitza zuetzetik. Atera gaitza zuetokna, gaitza guztietatik emaitu duzu bakea gure egunotan, zure errugiak eskartekatik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitu delako. Jesu Kristo gure jaunaz espada apostol duen bakean zuen dizuet nire bakean ematen. Begira zure elizaren sinisten eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizaren bakean eman batasuna, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakean beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue bakean ekarri. Jangoikoaren bitotxan, zuten zen dezun. Hona hemen jangoikoaren bitotxan, hona munduko bekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren mailagituak. Jauna, izten zinor, txikisantzeko, esantzako eta esan.
egin dezan notoiz. Jauna, hartu dugu sakramentu honek bizi berri gaitzala, eta eman dezagula aldi berean pekatuen barkamena eta zure laguntza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, erika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren